Baina. Txapuza. Bakarrik geratu gara geltokian. Jo, pelas! Pepillo eta Matixan askagarriek piper egin digute! Hori da. Tragedia, haizue. Gaur ere, hiru fotokopia triste hauek azaldu zaizkigu geltokia. Bai, mutil. Baina txirri, mirri eta txiribiton autentiko eta autoktonoak hemen didabintza. Tira, guztion artean deituko diegu ozen. Txirri! Mirri! Kaixo, Donostia! Zer moduz, ondo? Bai! San Sebastián tiene cosas que no tiene el mundo entero. Tiene chirri, tiene mirri y chiribitón torero. ¡Riau! Tira. Kostata, baina azkenean bildu gara hemen kuadrilla galanta geltokian. Horixe, eta hori ospatzeko, puspurri, tente, potentea kantatuko dugu. Marretxa! Mi, so, fa, mi, re. Mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, so, fa, mi, re. Mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Barantzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindu, ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindu, ondoren garbitu. Astoaren abia da, arre asto,
estoaren abiada. Arrea esto, Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi, Ondo jotzen dut, baita guk ere. txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, re, mi, fa, mi, re, mi. Guapa. Pepillo, zu tonto kompletoa zara. Eta gainera, ideia kopiatu didazu. Gezurra, kanpoan zegoen santzaile bat erosi dizkion. Nik ere bai. Eta beste gauza pilo bat zituen saltzeko, Bai, alataker! Aizue, trasta hauek hemen utziko ditugu, baina ez utzi, ez txirri, ez mirrita, ez txiribitoni globoetara hurbiltzen, Hori, debekatuta txirri, mirri eta txiribiton globoetara hurbiltzea, Ados? Bere alagatoz! Venga, Bazen! ondo zaindu, Zer erosiko dugu, Pepillo? Donostiako irudamatxo, errenderian dendari, josten ere badakite baina, arroa edaten hobeki, eta kriskiten kraskiten arrosak laberin, ardoa edaten hobeki. Jupina txiribito, ze globo moñoñoak, ideak aldira? Zuenak aldira, globo hauek, ez? Norena dira ba? Norenak diren globoak. Norenak? Pepito eta Matixarena, jopelas, seguru? Seguru debekatu dutela txiritonek eta bilok globekin jolastea, ezta? Txiribiton, bi ganberro voluntario behar ditiagu, egoera injustu hau neutralizatzeko. Noiz bat. Nor dator gurekin? Mai? A ver. Zuma esataz, para mañana. Oh, darki precioso. Mira, hemen daukako gure moñoña. Ederki Chamberlain. Moztu beldurri gabe, hori gura iziak. Ani txutxuin, denok animatzeko. Txaloken gudu. Flash, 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 flash. Hori segi, Animo valiente, moztu. Ja, ebo! Ja, zuitza. Katsi, palla, kurmujo, mujo. Berriz, bat. Salvat, flash. A ver, ¿y qué onda?
kategorian. Zue, animatu, zue. Ja. Zoragarri! Entzun Donostia! Ohore handia izan da guretzat, bi ganberro profesional hauek ezagutzea. Lagutu? Eskerrik asko, muñeñoak! Alapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txiribito segon kantari. Oi, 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 kukurruku, txiribiton, siglobo politak, ireak, ez? Aizue, zuenak aldira globoak, ez? Norenak dira orduan? Norenak? Matenas! Txiribiton, guk ezin baditiagu ukitu, bi panparroi bilatuko ditiagu eta kitxo, guasemak! Alatake! Epa, nahi duzu gurekin? Bai? Ez, zune, ez, torri, panparroia! Ea, bat, eta bi, torri, moñaño! Batekin nahiko, gero, ikusiko dute, hombre! Ea, torri, moñaña! Hori duk, eta hori duk. Hoixe, denok batera esango dugu. Bat, bi, eta hiru. Eta orduan, gure lagunak lehenengo globoa, zaz, ziztatu egingo du. Ea, zu hemen, nirekin. Bat, bi, eta hiru! Ja, berriro, Bat, bi, eta hiru! Pumba! Ja! Bat, bi, eta hiru! Ea, beste bat! Torri! Venga, moñoña! Ea, Bat, bi, eta hiru! Pumba! Zero bero bat! Aixondo induteta! Gora, Donostiako panparroia! Asto ikusi nuen, betaurrekoekin, buruan txapelata, gabardinarekin, hile luzea eta biotearekin, pinportadun kulero. gorriekin. Bilesker. Hazen olako asto celebrea, ez da? Bibotearekin. Ai, arrano pola Donostiarrak. Ze, gustora altzaudete hor pantxo eserita? Arratxalde ondo dara maztu ez, da? Txirri! Junior! Zer! Gaizkile hutsak zarete, kriminalak! Sekulako anabasa egin duzu globoekin. Ale! Zigortuta! Zure gauzak, traste hauek ondo zaindu mesedez, ondo zaindu. Berehala gatu, berehala!
karritzien, ama pagatuko dio. Ama pagatu zen espaio, aita pagatuko dio. Aita pagatu zen espaio, hor konponeta jarri jo. Txispun! ¡Guau! ¡Nola komalo ja! Pepito eta Patixarenak? Ziribiton? Asmak? Torri. Futbolari bat, txetan emizte gara. Ederki, araxe bikote derra. Zuek ere animatu, Bat, bi, hiru, lau, bosei, zazpi, real. Bat, bi, hiru, lau, bosei, zazpi, real. Segi animatzen. Ja, txuta, hundi bat, urruti da biali. Han urruti da, Bat, bi, biali urruti da. Txute man, bos, zikoa. Ja, bat, bi, hiru, lau, bosei, zazpi, real. Zure txanda berriz ere, animatu denok. Segi, bota urrutira. Zoragarri, artista handia dauzkau futbolean. Ziribiton, gora erreala, eta haupa afizion, Txiribiton! Ping-pong! Exactamente! Guk ezin ditiagukitu, baina Nadal eta Federerrek bai! Txiribiton! Pega! Nadal hemen daukagu! Eta Federer! Bai, jopelas! Sema Nadal eta Sema Federer! Kontuz! Ja, guazen! Urgente! Nadal eta Federer! Al ataque! Venga! Guaxema! Ti! Ja! Bat! Eta bi! Eta orain pilotatxoak! Ba orain, hartu pilotak eta pim-pam, pum! Al ataque, eman, bota! Venga, bota! Beldurri dabe! Apa, iepa! Bota! Epa! Gehiago! Epa! Iaba du! Apa, pelotatxoak! Hola! Gehiago! Venga, botarte! Apa, liska! Venga, Nadal! Federer! Apa! Eta iepa! Aixondo txano beruak! Alucinación! Federer eta Nadal, campeón! ¡Yuhu! ¡Apa, campeones! ¡Guazen! Entende, Apenas. Aixondo, moñoña. Agur! Aixondo, artistak! Txabarrotia, zinkerren bigotia, aretxeke dauka preso tximinoia. Anteron txabarrotia, zinkerren bigotia, aretxeke dauka preso tximinoia.
ikusi dituzue. Ni hemendik banoalin bailen, kalabozoan bukatu baino lehen. Aizue, baina ze gertatu da hemen? Zer? Nola? Mirri eta txiribiton trabezkeretan ibili aldira? Ikusiko dugu bat. Joperas. Txirrizpia, eurak izan dira kulpanteak. Txispun! Iguazen! Abraxe bizto, kulpanteak beraiek izan dira, provokatu indigutelako. Riau! Mirri, txiribiton, gezurretan ari zarete. Eta martxa honetan jarraitzen baduzue, sudurra luze jarriko zaizue, Pinotxori bezala. Gezurra! Txiribitonek eta biok etzaukeagu sudur luzerik. Sudur gorria baizik! Sudur gorria! Eta orain denok askar jantzi sudur gorri boron bilan bera baita denon zako askatasun maratila. Eta orain denok azkar jantzi sudur gorri boro bila bera baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila poxaritzako maratila. Sudur gorri boro bila poxaritzako maratila. Eta orain denok askar jantzi sudur gorri boro bilan bera baita denon zako askatasun maratila. Eta orain denok azkar jantzi sudur gorri boro bila bera baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila poxarentzako maratila. Sudur gorri boro bila poxarentzako maratila. Arratsaldeon, patrullon! Pepe Zubizarretan auzue! Telebistaren historian ezagutu duzuen aurkezlerik martxosoena! Gaur, hemen, zuzenean eta esklusiban, ikaragarrizko lehiaketa antolatuko dut. Flipatu egingo duzue! Eskerrik asko, txalo zaparra da ikaragarri honen. Mira, datorrela ba, lehenengo taldea!
Ze presente eta... Txirri, mirri eta txibitan, tente eta presente. Ondo, bada torrela orduan, bigarren taldea! Txiribiton, mirri eta txirri juniora, tente, presente eta potente! Barkatu, akotazio bat egin nahi dut. Bai. I Pepito Astondo hartaburua, aizi. Bueno, bai. Baina nire manaierrak izen artistiko berria asmatu dit. Pepe Zubizarreta! Egin barre, baino nire lehiaketari esker, gaur geltokiko talde sendoenaren izena ezagutuko dugu. Bale. Ixo, tira, az egingo gara. Azteko, punteria neurtzeko piñata frogan, bikote bat behar dut. Mira, hori da sasoia. Hartu zuen tokia. A tope, Junior. Concentración. Junior. Aurrera, txirri! Aurrera, Junior! Frakaso absoluto honen ondoren, puntuak banatzeko ordua! Bi partaide, bi katxiporra, 0 piñata, 0 puxtarri. Tira. Gaizki hasi gara. Hori da gure espezialitatea, gaizki hastea. Eta gaizki bukatzea. Tira, orain habilidadearen probarekin ekingo diogu. Aulkiaren jolaserako 2 voluntario behar ditut. Música, maestro! Debekatua dago musika moztu aurretik aulkian esertzea. Venga, vuelta eta vuelta. Música, maestro!
txikitina. Debekatua dago aulkia errekisatzea. Baina hori denek dakigu. Tira, bere tokira, buelta eta buelta, buelta eta buelta. Musika, Aizue, bikote, debekatua dago aulkia erretiratzea. Zenuen hori bazen egitela. Nahikoa da. Txapuza galanta. 0 patatero puntuak banatzeko ordua. Aulki bat. 2 ipurdi. 4 trampa. 0 pusterri. Tira, dizkideok. Hau ez da hemen bukatu, azken aukera. Koordinazio proba, 2 voluntario behar ditut. Venga, Junior. Hasi nahi duzuenean, harrikitaun eta atxilipun! Txiribidon! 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 Aupa, Junior! Aupa, Junior! Zartako ederra! Txiribiton! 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 Ai! ¡Vamos! ¡Primera, Txiribiton! ¡Matilla! Pustarri, bider, 0 pustarri, super 0, pustarri. Lehiak eta absurdu hau klausuratuta geratzen da. Tira. Hartu kalabazaren.
Tirri, mirri, tiriton, berdinduta gelditu gaitu. Empate! A fastidiarse! Guazi! Tira, adiskideak, egia esan, nahiko zomorrokeria egin dugu, Agia ere, baina somorrokeria ugari egin arren, garbik edabedi. Nire nahi somorroa. Nire nahi somorroa, bakarrik ditut bi begi. Xeato sona laguna, esaitez joan iezi. Jolastu nahi baduzu, mirri beti dago presto. Zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza, eta gozoa jatea. Niretzat boberenak, saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean. Surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak jeruan, hasten badira tantoka. Kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko. Urretxindorrik ez da, inon irriren pareko. Aurreta gazte, senarreta emazte, zorionak. Inoiz entzun duzuen, historiorik harrigarriena kontatzera gatoz. Sekulako abentura! Historio hunkigarria. Modernoa. Entzun arretaz, bazen behin, urrutiko herrialde batean, Txiribiton izeneko printze ausarta. Hau bai printze parea. Ze planta, Urdin, Bai. Azte printze parea. Zer dut?
Muriko lurralde hontan toki asko dago. Bai, eta baten faltan bi txiribiton printze ausart izango ditugu. Tira, ipuin harrigarria, bigarren kapitulo. Txiribiton printze ausartak ezkongabeak ziren. Solteroak, eta aspaldiari ziren andregai bila. Oh, eta halako batean, txan, Edurne Zurin eskatoliraina agertu zen geltokira. Guau! Guapa! Hau baria begientzat. Kaixo, moñoña, ni Edurne Zuri naiz. Oi, ze kasualitatea! Ni ere bai! Barkatu Pampoxa, baina asko jota, Edurne txirria aiz. Bai? Ba orduan, zu Edurne txirriren amoina zara! Tira. Sekula ikusi dudan printzerik itxusiena egokitu zait! Mesedez, mademoiselle, ez porrostadak egin. Hau, printzerik itxusiena eta gainera, potxoko-ena da. Oi, ama! Aizue, ligatzen hasi behar duzue, ja, Ganorazko nobioen antzera. Hori, hasteko elkarri musu eman behar diozue Espainetan. Edurne Zuri, fotokopia, ekibokatzen ari zarete? Txiribiton printze ausartak oso boteretsuak dira. Eta diru asko daukate. Stop! Ai, ene. Pare ahí. Kuku, Caifás, Mirriski Sorgina naiz. Encantau. Kukurruku Barrabás, ni ere bai, urte askotarako! Xingilixe! Gora zu Barramurriko Ferixe! Txiribiton, aberatsa izela entzun diat, Ni ere forratuta menago, Chamberlain? Estupendamente, agintari aberatsak, emakume pamposoekin eskontzen baitira normalean. Exactamente! Eta inguru hauetako emakumerik moñoñenak mirriski sorginak dira! Barkatu, baina emakume ederrena beti Edurne txirri da, alegia? Neu! Eta Edurne txirri, this of course! Gezurra! Izpilu magikoek argi eta garbi diote, mirrizkitarra garela preziosoena! Demostración! Ia, demostrazion. Mirriski, plan B! Ja. Dori, moñoña! Bai!
Yang bai, baiet, jangan baiet. Jateko bat. Baiet. Baiet, Concho. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Baina, Oi, oi, oi. Ai. Pelas. oi, zemen izatzen? Oi. Baina. Ai. Ipuñan ez da mekindarik hau. Ta... Matixa, aukera bakarra daukagu historio honekin aurrera jarraitzeko. Ja lo creo. Norbaitek musu eman beharko die Espainetan gure printzei loalditik esnatzeko. Tururú. Hombre. Eta ala bazan eta ez bazan. Sar dadila kalabazan eta atera dadila Trinitateko plazan! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan egon zaite. Xapik ikusten bazaitu, kriskras jan egingo zaitu. Enau jango! Jango zaitu. Enau jango! Jango zaitu. Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan egon zaite. Xapik ikusten bazaitu, kriskras jan egingo zaitu. Enau jango! Jango zaitu. Enau jango! Jango zaitu. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.